Le nago iritsi naiz inoiz hauen gana, eta badakitzein da lekuntako plana, argiak biztu aurretik egin behar da dana. Kaixo hirukotea, kaixo eta gabon. Zalantzaz betetan hau hartzain usen ondon. Dantzan ari dan edo moskortuta dagon, moskortuta dagon. Iker ikus dezaket, hemen nola zaudean. Ikerranka puntatan metro terdi pasa, Julion txilgurretik hartzen du arnasa, hartzen du arnasa. Ikerza amets funda, ezin egon greban, Julio ikustat nola, mojatuko geran, eskailera bat zegon bertan irtelan, bertan irtelan. Hemen ari garela, laur lagunak dantzan, ipuinak abadio, pasan edo ez pasan, gauak segidez ala urre txuko pasan, urre txuko. Gelditu dadia, baina inoz ez banaka, egin dezagun txarunaka. Bagoitzak aduen dena ustu dezagun, barrena urrena da Julio, heldu zaiok serio. Beraz erremedio da, hasiko da Julio, eta gutxe idila, naiz eta maite pila. Nei ez zait gelditzen txikita haituko naiz poliki, nolako plaza zaila, eskazan dute maila. Baina gu naiz dago lauego jendea egintzio, hortik entzun lehortza, ikertzen mutil motza. Ta ez da izan gezurra nahi sinisteko pildurra ametxek zeukan ia, gehiena inbidia. Iker motza eta luzea, honek bat daukak klasea, gau daukak kamiseta, modernoa da eta. Maite ditu horrakuak, beti brasin aldekuak, eskatu du abainen, noski beti berdinen. Baina abainan ditzean, imentzuten gelditzean, amaia argi zaite brasilik zer du maite. Brasileinak ezakaso naiz guztoko diren oso oso urruti daude, gugertuako daude. Eta ikerren kontea da zemota, zemotea, eta ikusi dagoa, zeberarri dagoa. Txintxo tankera, taita kaslea gora.
Ania microalpasa tu juniori a llegatu da asten da urduri trenazkara dirudi. Trenazkara ote de duen jaunari erreguta gorka beti abin, baina korrika abin. Ametxek medikat guartu nahi handiartu, nik bersotan korrika bazuri ikasitan. Tani ebe egokia, lokomotora txikia, Julio ez da merkea, bera da atxetea. Eta begia atxeata patro bat hortxe pasatan, itzauek ez antziak, ertzainei gora intziak. Hor pasa dira ertzainak guzti ditugu Espainiak, baina zegon beharrik gaur eta bitzalperrik. Ez aldakizu ertzainak direla herrian zainak, da gu igual ez begira eurako doituko dira. Aipau ditugu ertzainak ez dira aiek bigainak, baina ez ala ikusi geure ritmo eta guzi hemen bat da bestea.